kultura berritzaile diogunean esan nahi dugu azken batien berrikuntza emunen denean daola eta bai gure laniteko moduetan eta gure antolamenduen. Emunen baitan kultura berritzaile sustatzeko egite dugu lan eta horren berme edo oinarri nagusiena da deno gehala berritzaileek. Orduan, ari horri tiraka, bi proiektu garatu ditugu azkenengo urtietan. Kameleoia proiektuak norbanakoen ahalduntzie bilatzeu. Txaxagua proiektua urrengo urratsa izango litzeke. Eta horren helburua da, behin gure gaitasun hori eta ezagutza hori geure ganatu edunien, emun osoa edatzien. Etengabeko eraldaketa nahi gea, dinamikoa gea, aldaketarako gaitasun handie daukeula ustez, eta berrikuntza soziala bilatze dugu.